Badakizuen bezala, datorren udalbatzan, Iparlateko espropiazioa ordaintzeko 6 milioi euro onartuko dira. Guk lotzaz ikusten dugu nola udala saiatzen den gai honi buruz ezer ala gutxi esaten, eta planteatzen duena da sententzia bat bete behar duela diru hori ordaindu behar izateko. Baina guk dudarik ez daukagu, udal honek ardura handia duela gai honetan egin den kudeaketan. Azken finean, bertan eraiki behar zen saihesbidea ez egitearen ardura nagusia bideratu ez duten plan orokorraren ondorio baita. Gogoratu behar dugu Bilboko plan orokorra 1985 urtekoa dela, hau da duela 20 urte onartutako dokumentu bat, plan hauek normalean 8 urteko iraunkortasuna dutenean. Beraz, ardura zuzena dauka diputazioarekin batera saihesbide hori orain arte egin ez izana. Eta gu dudarik ez daukagu, dirua zegoen garaietan egin ez den azpiegitura bat izan da, orain, gauden egoera ekonomiko honetan, areta gutxiago, hau da, 12 milioi hauek oparitu egingo dizkiogula lurzoru horren jabeari, eta kontran saihesbidea ez dela eraikiko. Eta dudarik gabe beraien ardura den eta arduragabea den jokaldi honen aurrean ikusten dugu nola berriro alderdi sozialista bere makulu lana eginez nola babesa ematen dion kudeaketa kaskar honi. Gero eta ageriagoan geratzen ari da gutxi ala ezerren truke alderdi sozialista prest dagoela EAJarekin batera mota hauetako akordio traketzetara iristeko, eta dudarik ez dugu alderdi sozialistak argi duela guk bezala, saihesbide hori ez dela eraikiko. Horregaitik guretzako ulertezina da mota honetako kudeaketa kaskarrari bere babesa ematea. Edozein kasutan, datorren asteko udalbatzan eskatuko duguna da alde batetik argi hitz egitea hiritargoari, argi esatea 12 milioi euro hauek oparitu egingo dizkiogula lursail horretako jabeari, eta kontran saihesbidea ez dela eraikiko. Eta edozein kasutan ere, agerian geratzen dena beste behin ere, uste dugu, agerian geratzen dena da, EAJak beti erabiltzen duen kudeatzaile onaren papera ezerezean geratzen dela. Azken finean, Bilbon azkeneko hilabete eta urteetan ikusi dugu nola kudeaketa txarraren eraginez Iberdrolari 25 milioi euro oparitu genizkion, EAJaren kudeaketa txarraren eraginez BEK azpiegitura erraldoi hori 2016 urtera arte diru galerak eragingo ditu, kudeaketa txar horren ondorioz baita ere egun supersurretik ez dira kotxeak pasa, eta bar, eta bar, eta bar. Eta baita ere, onartuko den beste elementuetako bat, EAJaren kudeaketa txarraren ondorio izango da, datorren udalbatzan Bilbao Ria 2000aren kapital sozialaren haunditzea. Beraz, agerian geratzen da beste behin ere, alderdi EAJako alderdiko hainbat buruzagik horren beste goraizten duten kudeaketa hori hutsaren hurrengoan geratzen dela. Eta dakizuen moduan aurreko hilabeteko udalbatzan eta bere makulu lanari jarraituz, Atxuriko kantzaren inguruan akordio batera iritzi ziren EAJ eta alderdi sozialistak, inungo zentzurik ez zuen akordioa, eta uste dugu gaur hori agerian geratuko dela. Dakizuen moduan gaur Zurbizako administrazio kontseilua izango da arratsaldean, eta bertan planteatuko dena izango da EH Bilduk aurreko hilabetean udalbatzan proposatu zuen konponbidea. Ez zuten konponbide hori onartu nahi izan aurreko udalbatzan, eta hala eta guztiz ere gaur agerian geratuko da beraien jokaldi politikoa. Zorionez, ikusten dugu EAJak posizioa aldatu duela eta bide honetik bideratu duela Atxuriko kantzaren gaia, baina dudarik ez dago. Alde batetik, oraindik gardentasun falta dagoela beraien adierazpenetan, jarraitzen dute argi esan gabe zer eta nola egingo duten, eta gero dudarik ez dago ez da ere,
autokritika sakona egin behar dutela. Azken finean, orain, atxurin dagoen ezin egona, bizilagunen arteko bizilegona, gobernuak, udaletxe honetako gobernuak eduki duen jarreraren ondorioa baita. Orduan, gaur administrazio kontseiluan guk plana aldatzearen aldeko boska emango dugu, baina dudarik ez dago alde batetik autokritika hori eta beste alde batetik gardentasuna exigitzen jarraituko dugula.